Eta heldu gara azken txanpa honetara, nola joango ote gara, guazen Pasai aldera, Jaizkibelen Magal horretara, eta Pasaiako badia handi horretara. Ziur bat baina gehiagok pentsatuko zukela zer nolako itxura izango ote zuen mende batzuk atzera, eta gotorleku, biltegi, zenbat eta zenbat gertakarakari historikoren lekuko izan ote den badia ezagun hau. Estatu mailako kutsatuen ere izan zen, eta garai gris beltz horiek nolabait atzean utzita, bizi berritzen segitzen du Pasai aldeak, eta horren lekuko Itsas festivala, eta irudi ederra hoekin gaurko zagur esango izugu, gaur astelena eta 13, ia asteartea baina gutxigatik, eta bihar gehiago hemen kolpez kolpe antenatik aten, irudi ederra hoekin agur esango izugu, baina bihar hor nahi zaituztegu, egunero bezala gabon pasa, muxo handi bat. Eskamutiak, bihotz eta buru, abordatzera! Handiek ez gaituzte maite, libre garelako eta errebelde, inoren esklabo, inoren menpeko, bizi nahi ez dugulako. Herrikoia gara ez nazatea, mundu berri baten asmatzaileak, eskamutiak bihotz eta buru, euskal piratak gara gu. Legan eutxi, jaso aintura, guazateno dela zabalik, behatena abogazena. Legan eutxi, jaso aintura, guazateno dela zabalik, askatasuna abogazena. Bidesarei begira, Basaurin A8tik Donostiarako noranzkoan dagoen sarrera moztuko da, baita A8rako eta N614 urtera ere gaur eta bihar gaueko 10:00 goizeko 6:00 eta B52 errepidean, Busturi eta Amuru eta artean Bermeoko noranzkoko erreia moztuko da gaurtik maiatzaren 19 arte. Gainera, N614 errepidean Maiabia eta Zaldibar artean errei bat moztuko da datorren asteazkenetik maiatzaren 31 goizeko 6:00 gaueko 9:00 arte. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eus atarian. PSC izan da garaie Kataluniako parlamenturako bozetan 42 eserleku lortuta, bigarren posturako leian Junts RC-ri nagusitu zaio eta lehenbiziko Aliantza Katalana islamofoboak ordezkaritza izango du parlamentuan, bide beretik Pere Aragones Generalitateko presidenteak agur esan dio politikaren lehen lerroari.
RCek oso emaitza txarrak izan dituela onartu du, eta beraz ez duela Kataluniako parlamentuko diputatuak da hartuko. Alderdiaren zuzendaritzak bilera egin du gaur goizean eta horren ostean eman du Aragonesek erabakiaren berri. Dena den, jarduneko presidente lanetan jarraituko duela zehaztu du alderdiarekiko eta herriarekiko duen arduragatik. Per responsabilitat amb el país i amb el partit que represento, avui he comunicat a la Permanent Nacional d'Esquerra Republicana que no prendré l'acte de diputat i per tant que no formaré part del proper Parlament de Catalunya i per tant que abandonaré la primera línia política. Gabon deizuela, Euskal Alderdietako politikariak ere mintzatu dira Kataluniako hauteskundez. Kataluniako gizartea anitza dela, hor daude emaitzak, eta ezberdinen arteko akordio batera heldu beharko dira. Hori bai, zuten nion Alderdi Sozialistaren bozeramailea esanez, prozesua amaitu dela. Baina aztertzen badugu lasaitasunez, prozesua martxan jartzeko arrazoi guztiak mahai gainean daude, konpontzeke, bai finantziazioa, bai erabakitzeko eskubidea, eta gainera urte hauen ondoan eta ondorioz konpondu beharko dira beste arazo batzuk, errepresioaren bidez sortutako beste arazo batzuk. Hor daude, exiliatuak, preso egon direnak eta errepresaliatu guztiak. Akitania Berriko eskualdea Anje Santemarie kontseilariaren ahotik herri urrats egunaz baliatu zen atzo jakinarazteko aldi bateko 100.000 euroko laguntza gehigarria prest zuela Euskararen erakunde publikoarentzat. Ez da eskatua zitzaiona eta ez da argi nola bidera daitekeen parekotasunaren printzipioak erakundeak egin berean derrokatzera behartzen baititu aurrekontua osatzeko. Mehatxuak, kontrolak, zigorrak, laben arabera hori pairatu behar dute Trapagarango Amazonen zentro logistikoan lan sindikala egitegatik haren delegatuek, afiliatuek eta gertuko langileek. Merkataritza elektronikoaren multinazionalak 2019ko ekainean ireki zuen Bilboko ezkerraldean duen lantegia eta ordutik 14 zigor prozedura ireki ditu denak lanuztetan parte hartu duten beharginen aurka. Kiroletan Super Amara Bera eskubaloi taldeak 8. irabazi du erreginaren kopa Ilunben jokatutako finalean, aula Valladolid, 32 eta 24 mendean hartuta. Garaipen horri esker Donostiako taldeak Europan jokatzeko txartela poltsikoratu du. Ongi etorri guztioi, Kataluniako hauteskundei begira hasiko dugu albistegia. Pere Aragones, Kataluniako Generalitateko jarduneko presidenteak gaur iragarri du ez duela diputatuak hartuko eta politikoaren lehen lerroa utziko duela RCek atzoko hauteskundetan emaitza txarrak izan
Ondoren RCren zuzendaritzak bilera egin ondotik bakarrik kazetarien aurrean egin duen agerraldian adierazi duenez, alderdiarekiko eta Kataluniarekiko duen arduragatik hartu du erabakia. Responsabilitat i honestedat són els dos valors que inspiren i que han inspirat la meva actuació política. Quan he hagut d'assumir responsabilitats, fer passos endavant pel país i pel meu partit, ho he fet. I ara també ho faré. Per responsabilitat amb el país i amb el partit que represento, avui he comunicat a la Permanent Nacional d'Esquerra Republicana que no prendré l'acte de diputat i, per tant, que no formaré part del proper Parlament de Catalunya i, per tant, que abandonaré la primera línia política. Aquesta nova etapa que els catalans han decidit obrir serà una etapa per totes i per tots els catalans. Pensin el que pensin, parlin la llengua que parlin, visquin a l'indret que visquin i vinguin d'on vinguin. Ningú, cap català, quedarà fora d'aquesta nova etapa que avui obrim. La candidatura que encapçalo ha fet un resultat molt meritori. Som, de fet, l'única força parlamentària independentista que ha crescut tant en vots com en diputats. Hem guanyat a més de 30 de les 42 comarques de Catalunya. Avui a Esquerra Republicana hem obtingut uns mals resultats. De fet, diria que uns molt mals resultats. La polarització ha guanyat i ha marcat els resultats. Per tant, correspondrà a l'oposició al govern republicà, a PSC i Junts, gestionar la nova etapa que s'obre a partir d'avui amb la configuració del nou Parlament. Euskal Herrira bueltan, politikarekin jarraitu, CAJ eta PSE negoziatzen ari diren gobernu akordioaren ondorioa Jaurlaritza baztertzailea izango da. EH Bilduren arabera eta Pello Otxandiano koalizioko lehendakarigaia da, alternatiba bakarra jeltzaleen eta sozialisten arteko gobernu posible horren aldean. EH Bilduko ganberako bozeramaile Nerea Kortajarena ordea ez du argitu Otxandianok lehendakari izateko hautagaitza aurkeztuko duen, ala ez, EAJak Imanol Pradales aurkeztuko duen osoko bilkuran. Legebiltzarkide bezala akreditatu dira apirileko hauteskundeetan hautatuak izan ziren Euskal Herria Bilduren 27 kideak. Tramitea burutzen duen azkeneko alderdia izan da Bildu. Legegintzaldiari hasteko garaia ailegatu dela, burujabetzan eta ezkerreko politiketan aurrera egiteko garaia dela baieztatu du koalizioaren lehendakarigaiak Pello Otxandianok. Zentzu horretan, EAJ eta PSEren arteko gobernua osatzeko negoziazioak sekretupean egiten ari direla kritikatu du. Herritarrek emandako kooperaziorako mandatuari jaramonik egin gabe hitz egiten ari direla salatuz. Hortik, negoziaketa horietatik aterako den gobernua, izango da gobernu bat, hipoteka asko izango dituen gobernu bat, behar dugun ambizio nazionalaren tamainan egongo ez den gobernu bat, eta beraz, gure ustez, ez da hori momentu honetan behar dugun politikagintza. Horrekin aurkitu gara, eta uste dugu momentu hau izan barko litzatekeela
herri proiektu baten inguruan eztabaida politiko bat egiteko momentua. Eztabaida politiko garden bat egiteko momentua. Imanol Pradales lehendakari egiteko EAJ eta PSeren arteko negoziazioa aurrera jarraitzen du. Poliki eta bide honetik alderdietako ordezkariek esan dutenez. Akordioa egotekotan EAJaren hautagaia lehendakari bilakatuko zen ekainean. Izan ere, investidura saioa ekainaren 15ean egitea espero da. Akordio horren lehenengo zantzuak hori bai, aste artean bertan ikus genitzake. Eusko Legebiltzarraren 13. legegintzaldiari hasiera emango zaio orduan, ganbararen mahaiaren hautaketarekin. Orain arte Legebiltzarraren lehendakaria izan den Bakartxo Tejeria jeltzalea karguan mantentzea da EAJaren asmoa. Hala izango da PSek jeltzaleekin batera bozkatzekotan. Behi lehendakaria hautatuta, bi lehendakari ordeak eta bi idazkariak hautatzeko bozketak burutuko dira. Aurrikuspenen arabera, Legebiltzarraren lehendakaritzarekin batera mahaiaren beste eserleku bat eskuratuko du EAJak. Euskal Herria Bilduk ere bi eserleku izango lituzke eta 5. lekua PSeren eskuetan geratuko zen. Miren Gorotxategik Elkarrekin Podemosen lehendakari gai izanak, iragarri du EHUko irakasle lanetara itzuliko dela apirileko bozketan Eusko Legebiltzarrean ordezkaririk gabe geratu ostean. Irunen gizon bati eraso egiteagatik ikertzen ari diren ertzaina zerbitzutik kendu dute kautelazko neurri gisa EITB mediak baieztatu ahal izan duenez. Ertzaintzaren barne arazoetako unitateak ikerketa biarazi zuen agentearen portaera argitzeko gizon bati aurpegian kolpe bat ematen ikusten den bideo bat sare sozialetan zabaldu ondoren. Agentea zerbitzutik bereizteaz gain une hartan antziren ertzaintzako agente guztien papera ere aztertzen ari dira ikertzaileak. Era berean, ikerketa honen berri eman zaio Irungo udalari ere, irudi horietan ertzaintzako agentez gain udaltzainak ere agertzen baitira. Nafarroko auzitegiko lehen atalak 2 urteko espetxe zigorra ezarri dio eta 11 urteko gizonezko bati arrebari sexu erasoa egiteagatik 2022ko urtarrilean fiskaltzaren eta defentsaren arteko akordio baten ondorioz iritsi da epaia. Auzitegiak frogatutzat jo du gizonak soto batera eraman zuela arreba, han jazarri zitzaiola, sexu harremanak izateko eskatu ziola eta bularrak ukitu zizkiola. Gainera, gizonak esan zion nahi zuen guztia egitea zeukala haren eba zelako. Nafarroko auzitegiko lehen atalak urruntza agindua ere ezarri dio gizonari eta 5 urtez ez du arrebarengana hurbiltzerik izango 300 metro baino gutxiagora. Horrez gain 2 urtez zaintzapean aske egongo da. Gaizera bat aldatuz, herri urrats jai giroan ospatu da Beskoetzeko ikastola eraikitzea xede harturik. Senpereko aintziararen ingurua milaka lagunek ospatu dute herri urratsen 41. edizioa. Maiatzaren 17an zuen beharra dugu. Euskaraz ikasi eta bizi dugun herria gara. Borroka segituko dugu, aldaketak euskara lortu arte!
ikasle kopurua gora, ikastola gehiago eta handiagokoak, irakasle gehiago eta langileago du. Baina behar berriei aintzin egiteko, baliabide gehiagorik ez. Seaskako ikasleek urteak daramatzate borrokan azterketak euskaraz egiteko eskubidea errespetatu dadin. Ekinaren ekinez aurten lortu dute brebeta euskaraz pasatu ahal izatea. Basoko azterketak aldiz frantsesez egin beharko dituzte berriro ere. Hori dela eta Baionako Bernat Etxepare Lizeoko ikasle asanbladak mobilizazio orokorrera deitu du ostiralerako. Ikama ikasle mugimenduak, mobilizazioak eta lanuzteak egin ditu astelehen honetan Hego Euskal Herriko ikastetxeetan. Palestinako ikurrek lagunduta eta genozidioa gelditu lelopean hiriburu zein eskualde buruetan pilatu dira ikasleak hezkuntza komunitate osoari zabaldu dioten deialdi batean. Euskal Herrian ikasleria ez da besoa gurutzaturik geratzen, eta ez da geratuko. Azken egunetan, Israelen bortizkeria amaitzetik urrun, Rafaren gaineko ofentsiba abiarazten dute genozidioaren segida emanez. Hau horrela, akademiako instituzioi eta hezkuntza sailei Israelgo unibertsitatekin, ikerketa zentroekin, enpresekin eta bestelako erakunde batzuekin harreman instituzionalak eta akademikoak behin betiko etetea eskatzen dugu. Inoiz baino garrantzitsuagoa da genozidioaren aurka mobilizatu eta nazioarteko komunitateak Israelen aurrean planto egitea. Palestinaren askatasuna lortu arte, geroz eta indar handiagoa biltzea. Jala Nafarroa Palestinarekin txirrindula martxa eta musikale gira ekitaldia antolatu du Israel Eurovision jaialdian parte hartzen duela salatzeko. Izan ere, jaialdi horrek Palestinaren aurkako genozidioa zuritzen duela salatu du Jalak. Jala Nafarroa Palestinarekin plataformak txirrindula martxa eta musika kallejera ekitaldia antolatu zuen ostiral arratsaldean, Israel Eurovision jaialdian parte hartzen duela salatzeko. Izan ere jaialdi horrek Palestinaren aurkako genozidioa zuritzen duela salatu du Jalak. Musika eta kulturaren sektoreek genozidioaren aurka adierazteko Iruñeko kaleak musikaz bete zituzten. Miriam Brabok Jala Nafarroa Palestinarekin plataformatik arrazoiak azaldu zituen. Israel parte hartzen duela Eurovision jaialdian eta hori zuritzen du egiten ari den genozidioa, no? Gainera duela 2 urte Rusia Ukraina inbaditu zuenean berehala kanporatu zuten jaialditik eta aurten ez da ezer gertatu, no? Eta orduan da oso hipokrita eta hori guztia salatu nahi dugu. Arratsaldeko 6etan Gaztelu plazatik bizikleta martxa abiatu zen, musikarekin girotuta DJ Reimirekin. Aldi berean, Bosquecillo kalean, Kim Bombo Brasbain, Elias Vázquez, Koiuntura Arte, Smoking Trumpet, Madafaka, Latxu Lapotra edo Moises no duerme taldeen emanaldiak egon ziren. Musikaren eta kulturaren sektoretik elkartu gara, musikak ezin du genozidio bat estali eta gaur berriz elkartu gara hori esateko. Bihar Eurovisioneko jaialdia izango da eta Israelen zurikeriaren kontra gara gaude. Gelditu behar dugu genozidio hau eta horretarako elkartu gara gaur guztiok hemen. Hala ere, azkenean Israelek Eurovision jaialdian parte hartzea lortu zuen. Naiz eta publikoak oihu egin eta abeslariaren kontrako irainak egin, ez zen boikota egitea lortu. Iruñean segiz, frankistek Nafarroa 1956an hildako 3.700 pertsonen izenak irakurri dituzte. Erorien monumentua eraistearen eta memoriaren aldeko mugimenduek egin duten ekitaldian gorpuzkiak hobietatik ateratzeko lanen argazkiak erakutsi eta hobi batean lorak utzi dituzte. Erorien monumentua eraistearen aldeko elkarteak beste ekitaldi bat egin du Gaztelu plazan.
Oraingoan, 1936ko estatu kolpe fascistaren ostean, Nafarroan 3.700 fusilatu eta errepresalietuen izen-abizenak irakurri dituzte lehen aldiz, haien omenez. Haien senideak izan dira gehien bat irakurketa hori egin dutenak. Familientzat ez dago zalantzarik eroritakoen monumentuari buruz. Haientzat ez dago etsipen posiblerik. Ekitaldiak 4 ordu inguru iraundu, dantza eta musikarekin girotua. Oso ekitaldi hunkigarria izan da bertaratu diren pertsonentzat. Es la primera vez que se va a leer en Navarra, por lo menos en Navarra, los nombres de los 3.700 asesinados que hubo en el golpe de Estado de Franco. Este acto lo hacemos por homenajear a todos ellos, porque jamás se han dicho sus nombres y merece la pena que alguien los pronuncie, y lo vamos a hacer nosotros. Memorialisten elkarteak eta senideek eskatu dute memoria historikoaren legea bete dezatela, duela 2 urte kongresuan onartu baitzena, eta monumentu fascista erabat eraistea. No consiguieron que os olvidáramos, y aquí hoy estáis todos y todas por la República. ¡Gora República! ¡Gora! Beraz, argi utzi dute ez dela azkeneko ekitaldia izanen monumentua eraistearen alde egiteko, haien helburua lortu arte. Sugarra Gaztetxearen kontrako errepresio ekonomikoa salatzeko atera dira kalera Iruñean. Errepresio ekonomikoa gelditzea eta poliziaren jazarpen amaitzea exijitu dute gazteek, bai Nafarroako gobernuari bai udalari. Lizarrako Sugarra Gaztetxea jasaten ari den errepresio ekonomikoa eta jazarpen poliziala salatzeko elkarretaratzea egin dute Lizarran. Hainbat isun jaso zituzten zenbait militantek apirilaren amaieran, gaztetxeko jardunari lotuta, eta denera 20.000 euroraino iristen ziren. Salatu dutenez, jarraitua izan da udaltzaingoaren jazarpena, eta mehatxuak bete dira azkenean. Baina hori ez ezik, ostiralean bertan beste 3 isun jaso dituztela eman zuten aditzera Lizarrako gazteek. Azken horietatik 2 kontzertuengatik jarri dizkiete, eta 3. kalean kartelak jartzeagatik. Osotara beraz 7 dira ezarri dizkieten isunak, eta ohartarazi dutenez, alkatetza zigor horiek guztiak pilatzen ari da gaztetxearen aurkako erasoaldi arelarriago bat justifikatzeko. Zentzu horretan, alkateak berak udalbatzaren azken osoko bilkuran halaxe helarazi zuela azaldu dute. 2024ko isunak zuzenean UPNren alkatetzak jarri ditu, eta 2022ko 3 isunak bakoitza 6.000 eurokoa Nafarroako gobernuak. Gazte asanbladaren aldarrikapenak argiak dira. Batetik, Nafarroako gobernuak, hau da, PSOek Geroaik eta Kontigo zurekin alderdiek, zein UPNeko egungo udalak gaztetxearen aurkako isun guztiak eta errepresio ekonomikoa bertan bera uztea. Eta bestetik, poliziaren jazarpenarekin eta identifikazioekin amaitzea. Izan ere, udaltzaingoaren jarduteko moduak eredugarria izatetik urrun, espaziaren itxiera ekarriko baitu bukaeran. Lizarrako gazte asanbladak 28 urte beteko ditu aurten, eta Lizarrako gazteriak argi utzi nahi izan du autogestioarekin eta gaztetxearekin konprometituta dagoela. Era berean, Sugarran agertu den pintada salatu nahi izan dute. Gaztetxearen alde egunez egun lanean ari diren militante askoren aurkako erasoa ere delako. Gaur hasi da Moncloara eta beste erakunde batzuetara bonba gutunak bidali zituen gizonaren aurkako epaiketa. Fiskaltzak 22 urteko kartzela zigorra eskatzen du bere aurka. Gaurtik aurrera epaituko dute Auzitegi Nazionalean Pompeio González 74 urteko burgostarra, 2022an Espainiako gobernuko presidenteari, defentsa ministroari, instalaza enpresari, Amerikako Estatu Batuetako eta Ukrainako enbasadei eta Torrejon de Ardoseko basera 6 bonba gutun bidaltzea egotzita. Fiskaltzak 22 urteko kartzela zigorra eskatzen du bere aurka. Ana Noel fiskalak terrorismo delitua, 10 urte eta lehergailuak ekoiztea, edukitzea, kokatzea eta erabiltzea 12 urte leporatzen dizkio. Gainera 1.500 euroko kalte ordaina eskatzen du Ukrainako enbasadan gutunarekin zauritu zen langilearentzat.
Fiskalaren arabera, Pompeio González Pascualek Miranda de Ebroko bere etxean egin zituen lehergailuak, Espainiako gobernuak, Amerikako Estatu Batuetakoak eta lurralde nazionalean kokatutako beste erakunde batzuek Ukrainar nazioari eman dioten babesaren aurka zegoelako, eta horrela jarrera hori aldatzeko eta Espainiako gizartearen bizikidetza baketsuari kolpe gogorra mateko. 2023ko apirilaren 14ean Jose Luis Kalama epaileak behin-behineko askatasuna eman zion Gasteizko udaleko funtzionario erretiratuari. Epaiketan bertaratuko dela ziurtatzeko epaileak astero epaitegitan agertzeko bete beharra eta Espainiako estatutik ateratzeko debekua esarri zion. Ehunaka lagun kalera atera ziren larun batean Bilbon zein Iruñean Euskal Herriko Eskubide Sozialen Kartaren emakume mundu martxaren eta gune ekosozialista erakunde ekologistaren deialdiari jarraituz, mobilizazioa Rafa, Gaza eta Palestinan aipatu dira genozidioa behingoz geldi dadin. Iruñean izan da Maika Telebista. Ehunaka lagun kalera atera dira Iruñean, Euskal Herriko Eskubide Sozialen Kartaren, emakumen mundu martxaren eta gune ekosozialista erakunde ekologistaren deialdiari jarraituz. Mobilizazioan Rafa, Gaza eta Palestina aipatu ziren genozidioa behingoz geldi dadin. Mobilizazioak 60 eragile sozial baino gehiagoren atxikimendua jaso du, bizitza duginen alde. Arratsaldean Bilbon egin dute manifestazioa. Protestan parte hartu duten eragileen artean izan dira besteak beste ELA, LAB, SK eta Esteila sindikatuak, bai eta pentsiodunen mugimendua, Honek Euskal Herriko emakume pentsiodunen plataforma, AHT Gilditu plataforma eta Gerrarik ez elkartea. Horien guztien eta gehiangoren bezuak kabiarazi dituzte manifestazioan, eta hala elkarrekin salatu dituzte adibidez Palestinaren kontrako genozidioa, AHT-aren ondoriozko txikizioa, prezioen igoera eta prekarietatean sakontzea, klima larrialdia, matxismoa eta pentsio duginak. Finean, erdigunean, pertsonak eta planeta jarriko dituen eredu bat exigitu dute manifestariek. Hortarako ze berdire, gutxiengo batzuk, langilea soldata duina, pensionistek pension duinak, arrakala, emakumen arrakala nahi soldatan eta zean pentsioetan aldatu behar da, nola, pentsio txikiak eta soldata txikiak igo behar dire, hasieratik. AHT-aren aurkako eguna antolatu zuten egun berdinean Iruñean. Egun osoko egitaraua ondu dute, bazkaria eta kontzertuak barne, baina mugimenduko kideen esanetan ezinbestean sentitu dute beste eragileekin batera eguerdian karrikara ateratzea. Gaur egun dagoen eredua karri gaituen mundu mailan daukagun egoerara, biltzen dituena hainbat motatako krisi, bai krisi ekologikoa, soziala, ekonomikoa eta bar, eta nola jarraitu nahi duten mantentzen eredu hau bera, naiz eta beste ukitu bat eman nahi izan, makroinstalazio berriztagarriekin eta horrelako beste hainbat azpiegituraekin, ez? Beraz, argi utzi dute eragile ezberdinak izan arren, pertsonak erdigunean jarri behar direla eta lehenbailen neurriak hartu behar direla. Gasteizen Michelinetik kanporatutako langilea bere lanpostura itzultzea aldarrikatu dute lankideek. Gasteizko Michelinetik kanporatutako langilea bere lanpostura bueltatzea aldarrikatu dute honen lankide, kasuari buruzko epaiketa burutzen ari zela. Salatu dutenez, bidegabeki kaleratua izan zen. ESK, CGT, ELA eta LAB sindikatuek azaldu dutenez, aurretik kanporatutako lankide baten epaiketan lekukotza emateagatik izan zen kaleratua. Kasu horretan, kanporaketa desegokitzat hartu zuen epaileak. Oraingoan ere prozesua modu berean amaitzea espero dute sindikatuek. Enpresak disiplina araubidea modu zorrotzean erabiltzen duela kritikatu dute. Zentzu horretan 2023an 60 langile zigortuak izan zirela adierazi dute. Horietako 15ek kaleratuak izan zirelarik. Neurri hauek pasaden urtean hitzarmenaren negoziazioari lotuta burututako greba eta mobilizazioengatik errepresalia bezala hartu dituzte langileek. Zuzendaritzaren jarrera autoritarioa salatu dute, kaleratutako lankidearen itzulera aldarrikatzearekin batera. Oiartzunera goaz, Oiartzungo udalak ordezkapen zerbitzua abiatu baitu nekazari eta abeltzainentzat.
Oiartzungo udalak ordezkapen zerbitzua jarri du martxan, bertako nekazariek eta abeltzainek aukera izan dezaten pertsona baten laguntza izateko, oporraldiak zein bajak kubritzeko. Oiartzungo udalaren esanetan, herriko lehen sektoraren egoera ez da ona, eta hori irautzeko bidea jarri dute martxan. Egoera kaskarra dela esango nuke, eta helburua da horrei buelta ematen diogun. Hasi degula burujabetzako prozesu bat, Oiartzun burujabe deitzen dana, eta hau da horietako iniziatibetako bat, nun esaten dugu, burujabe izan nahi balin badegu elikaduran, horrek suposatzen du daukagunari eutsi egin behar diogula, eta gero oinarrian berriak sortuaz. Baserri lanetan trebatutako langile bat kontratatu du udalak Behemendi Landa Garapen elkartearen bidez. Eta laguntza behar duten herriko ustiategira joango da, hainbat egunez bertako eginkizunak egitera. Oporraldietarako, ospakizunengatik egun libreak hartzeko, eta bajaren bat dagoenean ustiategiak martxan jarraitzeko eskatu ahal izango dute ordezkapena. Baita, eskulan gehigarria behar dutenetan ere. Baja eta oporraldien kasuan, bai izaten da nolabaiteko egun muga batez, 2 aste onartzen dira, batez ere oporraldian, 2 asteko oporraldia. Bajan bai saiatzen gera, bajak irauten duen, ezakit denbora guztian esan, baina alden denbora gehienean, langile hau laguntzen egotea. Eta bestela, jaiegunak eta hori, bai, pixka bat kontrolatzen ditugu, erabilera ez dadin izan, baserri batek gehiegi erabiltzen dula, eta bestea gutxi. Epe luzerako helburua berriz, errelebo faltari aurre egin, eta belaunaldi gazteak lehen sektorera hurbiltzea da. Adinean gora doan sektore bada, eta nik usten dut erreleboari begira, hor konfiantza bat sortzen jun behar da nekazaria eta laguntza hau ematen duen pertsonan artean, gelditu ez gaitezen esplotazioak, martxan dauden esplotazio horiek gabe. Ze gauza berri bat hastea oso zaila da, eta daukagunan ikusten dut erronketako bat da mantentzea. Lehen sektoreko 0,5 nekazaritzako lan unitate baino gehiagoko ustiategiek erabilezakete zerbitzu berria. Eta doakoa da, udalak bere gain hartu baititu zerbitzuak sortutako gastuak. Hiruzpalau ustiategiek erabili dute jada zerbitzua, eta horietako bat da Amaia Larrañaga, Lekungarrai baserriko gaztagila. Guk probatu dugu, eta oso ondo, beste 2 esku gehiago dira, eta nik uste oso ondo da hola. Saiatu beharko ginake, etxalde guztietan, edo pixka bat aukera bat ematen. Udalordezkari zen teknikariek deia egin dieten nekazariei eta abeltzainei zerbitzua eska dezaten. Ereiten hasitako bideak fruituak eman ditzan eta lehen sektoreak bizirik segi dezan. Oiartzundik Olarizura abian dira Olarizuko zelaietan landare labirinto bat eraikitzeko lanak. Martxan dira Olarizuko zelaietan landare labirinto bat eraikitzeko lanak. Herritarrekin bildu eta gero proiektuan aldaketak egin direla azaldu du Gasteizko udalaren espazio publiko eta auzoetako zinegotziak Beatriz Artolazabalek. Hala nola, 5.000 metro karratuko azalera okupatzetik 3.400 metro karratura murriztu da laberintoa eta zentzu berean etxe bizitzetatik urrundu da. Auzokidek egin dituzten ekarpenekin proiektu hobea dugu gaur. Proiektua hemen bizi diren gustokoa izango da. Hobekuntzak ikuspenari azaleari edo sarbidei eragingo diete. Azalera murriztuko da, sarbide berriak eta plaza berri bat egingo dira eta bide berri bat sortuko da lorategi botanikoraino jarraitzeko. Auzoko bizilagunengan ezin egon nabaria sortu den proiektua izan da landare labirintoarena. Ingurune natural batean inpaktua izango duen azpiegitura dela salatu dute. Izango duen eragina modu errealean neurtu ez dela kritikatuz. Artolazabalek azaldu duenez, ez da zementurik erabiliko labirintoa eraikitzeko orduan, eta bertako espezie baten 6.000 zuhaitz berri baino gehiago landatuko dira. Gauza korrela, labirintoa sortzeko lanak hasi dira dagoeneko 6 hilabetez luzatuko direnak.
Euskal Herriko bertako ardi arraza bat da ardilatxa, bere izena latz izen ondotik bide datorkio, latza bai da haren hilea. Ardi hau du logo bezala latxa euskara oinarri duen ChatGPT antzeko programak. Euskarazko hizkuntza eredu handiena eta librea sortu du hitz zentroak. Programa hitz egiteko gurean dugu Aitor Soroa, EHUko hitz zentroko kidea. Ongi etorri, Aitor. Kaixo, ongi etorri, arratsaldeon bai. Esan bezala, ardi arraza bat da ardilatxa, hala ere, llama bat eta ardilatxa bat irudikatzen dute latxaren logoak? Bai, barkatu ez dizut esan dentzun? Esan bezala, ardi arraza bat da ardilatxa eta hala ere, llama bat eta baita ardilatxa bat irudikatzen dute zuen logoak. Bai, izan ere, guk eredu hau egiteko ez ginen zerotik hasi, egia esan, hizkuntza eredu hauek dira oso handiak, eta, da hor egun, dozein testu aplikaziorako motorrak, ez? Eta oso zaila dira eraikitzen, eta orduan besteak beste behar dute gainera testu pila bat, hauek testu irakurtzen nolabait entrenatzen dira esaten dugu, eta kontua da, euskeraz beste gabez dago hainbeste testu. Eta orduan guk egin genuna da hartu eredu bat jadanik entrenatuta zegoena ingleserako, eta bere izena zen llama, eta nolabait euskeraz irakatzen. Hori izan pixkat erabili genuen estrategia. Eta orduan handik dator pixkat izena ere, ez? Llama zen inglesezko jatorrizko bertsioa, eta gurea da latxa pixkat llama hori Euskal Herriruntz edo ekarriz. Halako super datu basei erreparatuz, eredu handiak ditugu duela urtebete pasatxo sortu zen, aipatu zuen bezala ChatGPT esaterako. Eredu bezala, nahiz eta llama hartu duzuen, ChatGPT ere badu? ChatGPT gertatzen da konpainia batena eta dago erabate itxia, eta inork ez daki oso ondo nola eginda dagoen. Beraz, ezin da ChatGPT ezin da erabili, bai erabili daiteke erabiltzaile bezala, baina goi ikerlari bezala ezin dugu jetxi eta aztertu. Berriz beste llama eredu hau, metak egindako beste eredu bazan, eta hori bain zuten entrenatu eta nolabait pisuak edo parametroak publikora jarri lizentzia nahiko librearekin. Eta horixe da. Lizentzia librean dago, baina hala ere ez da publiko orokorrarentzat, ez da? Dauden modeloen artean guen ginen ikusten abertzein eredu hartu oinarri bezala, ez da? Eta, garai hartan egia da ere mundu hau oso askar da bilela, eta hasi ginean duela, urtebete edo hasi ginean, baina gero ja duela 6 hilabete dela hartu genitun erabakiak, eta tartean, hausan modelo indartsuena, eta lizentzia libreena edo saukana gure aukeren artean. Nahiko librea da, esan nahi dut erabil daiteke ikerkuntzarako, erabil daiteke norberaren frogetarako, inkluso erabil daiteke programa komertzialak egiteko, eta ditu salbuespen batzuk esateuna, zure konpainiak baditu ez dakizen milioi bezero, orduan ezin dezula erabili. Nolabait, Metak edo Facebookek etzuna nahi izan, beste handiek, Googleek edo Amazonek edo erabiltzea haien modeloa. Baina hori kenduta, nolabait librea. Eusko Jaurlaritzak lagundutako ikergaitu proiektuaren parte da latxa Euro HPC programaren Europarren laguntzarekin okerrez da nabil, ezta? Bai, hori da. Guk Eusko Jaurlaritzarekin sinatu genuen edo akordiatu genuen, akordio bat, zeinaren helburua den, hain zuzen ere hizkuntza eredu hoberenak saiatzea egiten euskararako. Zegoen pixkate gaur egungo egoera kezkagarria da neurri batean, zeren modelo hoberenak indartsuenak esan bezala komertzialak eta itxia dira. Eta bestalde horregatik ere behar da eredu horiek ChatGPT kasu edo horiek oso ondo egiten dute inglesez eta gazteleraz eta baina hizkuntza gutxitu entzat edo desientokerra da beltza. Orduan pixkat ideia horiekin eta Eusko Jaurlaritzarekin sinatu genuen akordio hori proiektu batean, saiatzeko ikertzen ere nola garatu modelo ahalik eta hoberena euskara bezalako hizkuntzetarako, ez hainbeste datu eta bar. Eta orduan horren babesean, latxa izan da lehenengo bertsioa bezala. Ez da eredu bat oraindik publikora jar daitekenik, ChatGPT dagoen bezala, oraindik ez daki gizakiekin nolabait elkarrizketa bat edukitzen, ez dakizki aginduak betetzen eta bat,
Baina, bada lehenengo, bada igual sailena eraikitzea dela lehenengo motorra eta horren gainean eraikitzen da gainontzeko guztia. Orduan kontua da, hauek ere entrenatzeko konputazio asko behar dela. Eta horretarako, erabili genuen, Europan dagoen Leonardo superkonputagailu bat, ditula milaka eta milaka nodo eta GPU eta bar, eta horiek erabiliz, lortu genuen, esan bezala latxa entrenatzen. Gutxinaka aurrera doa programa, Euskara aipatu duzu, bere baitan, Euskararentzako hizkuntza eredurik handiena duen programa bezala aurkeztu duzu, zer dela eta? Barkatu, ez dizut ondo ulertzen. Euskara aipatu duzu, baita hizkuntza gutxituak ere, eta zuek bere baitan Euskararentzako hizkuntza eredurik handiena duen programa bezala aurkeztu duzu. Programa hau zer dela eta? Programa aurkeztu dugu, eredua aurkeztu dugu, eredua dagoen handiena, estatuan egin den eredu handiena, besteak beste, horiek entrenatzeko, konputazio handia behar delako, eta jakin behar delako ere, ez da erresa, olako ereduak ere entrenatzen jartzea. Behar dira ikerlari honak eta teknikari honak, eta gu, zoritxarrez zerri honez hemen hitz zentroan baditugu olakoak, eta jarri ditugu lanean hau egiten, eta azkenean, emaitzak ere guk pixkat eszeptikoa ginen hasieran, ze esan bezala hau da proiektu baten hasiera, eta 2 urtekoa da, eta duela esain beste hasi geha, baina egia da, nahiko emaitza txukunak lortzen ditula egun latxa, guk usten genuna behar bada, baina hobeagoak. Inkluso, ChatGPT baina hobeagoa da hainbat frogetan. Frogatu ditugu hainbat gauzak hainbat atasetan, eta ikusi dugu, eredu komertziala bezain ondo edo inkluso hobeto egiten dula dependen. Euskararen aberastasunaren islada da edo programa bera ongi doala esan genezake? Euskara egia esan ikusten da, bere rankina erabilera munduan, ez dakit zein izango da, baina interneten egia da, dagoen testu kopuru euskeraz, ez dut esango oso ondia dela, baina konparatiboki nahiko ondia da. Euskarazko adibidez Wikipedia nahiko luzea, nahiko zabala da, eta horrelako hainbat datu daude. Eta eredu hauek entrenatzeko behar da hain zuzen hori, testua. Hau, latxa entrenatzeko behar izan ditugu 4,1 milioi hitz euskeraz. Jaso ditugunak webetatik, egunkarietatik, Wikipediatik, hainbat tokietatik. Eta zenbat eta testu gehiago eduki, hobeto funtzionatuko du, hobeto ikasiko du ereduak euskeraz. Beraz, egia da euskera txikitua dela, ez ditula inbeste baliabide, batez ere, konparatzen baitugu, gaztelera, inglesa horiekin. Baina bestalde, ez gaude engaizki. Beste hizkuntza asko eta asko daude, baina panorama okorrago dutenak. Meritu handia duzu beraz, 4,1 milioi hitz datu basean sartzeko. Eta orain aurrera begira, izango du latxaren berri gehiago, ezta? Zein izango da zuen hurrengo pausoa? Hainbat eginkizun ditugu eskutartean. Bata da, zuzen ere, datu gehiago bildu, saiatu argitaletxekin hitz egiten, pixkate jabetzeare garrantziaz, olako eredu libre bat eduki ahal izatea, euskararako garrantzitsua den, eta beraz, datu bilketa horretan jarraituko dugu. Eta gero beste urratxe importante bat da, esan bezala, hau da lehenengo urratxa, hau da oinarrizko eredua, nolabait motorra, baina hori guain findu inber da. Eta hortarako inbertsaio lehenbizi irakatsi aginduak jarraitzen, hau da, ChatGPT-eri esaten diguzun bezala, agindu bat ematen diozu, haizu mesedez egin hau, edo asaltzen diozu zer egin nahi dezun, eta beak egin iten du. Hori horretarako fase bat egin behar da, importantea dana, eta horretan orain diseinatzen egeana. Eta gero beste fase importante bada ere, esaten dena alineazioa, zeren, hizkuntza eredu hauek arazo desiente dauzkate, eta bata da, haiek irakurritako genero alborapenak, edo razak, edo horiek denak potentziatu egiten dituzte. Eta orduan, asko erabiltzen dira gauza askotarako, eta orduan oso arriskutsua da, halako batean, holako hizkuntza eredu batek esan dezaken. Orduan hori pixkat kontrolatzeko,
badaude teknika multzo batzuk, eta orduan hori dira pixkat orain ere landu nahi ditugun hildoak. Arriskuei aurre egiten zabiltzate orduan lanean orain. Berri gehiagoren zain, izango gara Aitor, mila esker latxa aurkeztearren. Bale, zuei eta barkatu ondo ezintzute izan da. Aneurkiri kiroletan esaiguzu, ze berri dugu? Kaixo, eguerdion, astelenero bezala hemen gatoz kirol errepasoarekin eta gaurkoan albiste pozgarriak batetik zorionak bera-berari, atzo bere 8. kopa irabazi zuelako, atzo igandez Euskal Herria jaso zituen lehiaketa txapelketa garrantzitsuak eta zenbat jende mugitu zian, hirurak emakumezkoen kirolekoak, goi mailako txapelketak, eta jendea mugiarazte horrek zerbait badagoela eta gizarteak aldaketa eskatzen doala ere horren adierazle izan daiteke. Esan bezala bera-berak kopa irabazi zoan etxian ilunben, ordu berean kasik partida bat hasi eta lasterketa bat bukatu Donostian bertan, itzuliaren 3. etapa lehiatu zelako, Donostiak klasikako ibilbide berdinarekin. Donostiako bulebarrean bukatu zen, Demi Bolerin txapeldun, bigarrenez. Eta bukatzeko, aipamen berezi honetan leku egiteko baita ere, Osasuna Espainol partida, igoera faseko finala, Sadarren jokatu zen, ia 10.000 ikusleren aurrean, eta gainera Osasunak irabazi bat eta huts, beraz abantaila txiki bat daka. Beraz, sarreratxo hau eginda zentratuko nahi lehen da bizi esan bezala bera-beraren 8. kopan, azkar esaten da, baina 2007an lehena irabazi zuanetik, 8. altxatu zuan iaz, aurten iazko garaipena errepikatuta, momentu guztiak dominatu ditu, ez da egon apenas segunda momenturi sufritu duenik, agian finalerdietan Malaga hurbildu zenean 3 golera, orduan agian mamu batzuk hartu zian, baina oso sendo ibili da bera-bera eta merezetako txapelketa eraman dugu. Eta esan bezala, zoriondu besterik ez. Zoriontzeko beste arrazoi bat baita ere futbolian, kasu honetan, 2. mailan, igoera fase horretan, Osasunak lortu dalako abantaila txikia, itzulerako partidara begira, bat eta huts irabazi zoan atzo Sadarren. Azken urteetan, azken atxean joan zaio igoera Osasunari, eta aurten ere berriro do hor borrokan, egia zaila da lau ere, urtero igoera fase horretan egotea eta azken unen arte borrokan egon eta kolpea jaso eta berriro altxatzea hori ere baloratzekoa da, eta orain ere gertu daka lehen mailarako igoera hori Espainolen aurka, arerio zuzen baten aurka, bat eta huts irabazita. Eta atzo ere holaxo izan zen, lehia oso parekatu izan zen, aukerak bi aldeek, agian Osasunak gehiago edo argiago, aukera argiagoak sortu zituen, baina esan izan 6 minuturen faltan Maite Balberok sartutako gol bati esker irabazi zoan, hau da azken txanpan erabaki zen partida. Eta bukatzeko, asteburu honetan ere bai, Euskal Herriko itzulia lehiatu da Euskal Errepideetan, ostiralean hasi eta atzo bukatu Donostia klasikako ibilbide errepikatuz eta talde nabarmen bat eta kasik izen nabarmen bat, ez dugu taldeak bere nagusitasuna erakutsi deu. Euskal Herriko itzulia emakumezkoetan lehiatzen denetik etapa guztiak talde honek irabazi ditu. Eta Demi Bolerinek atzo Donostian nagusi izan zenak eta sailkapen orokorreko garaipena ere eraman zuenak, bigarrenez irabazi dugu itzulia eta esan daiteke orain bertan talde hau pauso bat aurrerago dagoela gainontzekoak baino
eta bere nagusitasuna erakutsi dugu. Eta hori aipatzeko izenak Demi Bollerin, S.D. Wars, eta bi euskal txirrindulariak hemen lan egin behar da gehiago egon daitezen eta taldeak espaldin badiat denak maila berdinean ere arrobi mailan lana egin dezaten eta datozen urteetan gero eta euskal txirrindulari gehiago ikusten ditugun Euskal Errepideetan, baina oraingoz esan bezala lan duina egiten, Euskal Herriko itzulia txirrindularitza egutegian emakumezkoetan ere referentzialtasuna irabazten, honenak hemen egon nahi dute, Demi Bollerinek hemen egon nahi du, bigarren ez irabazi dugu eta aipatzekoa da batez ere, aurten errepide izkinetan batu den jendeak gero eta gehiago, gero eta animo gehiago, gero eta go gehiago emakumezkoen txirrindularitza ikusteko, eta hori ere nola ez, pozgarria. Hizkuntza baliatuz gizakiok emozioak, desirak eta baloreak adierazten ditugu. Hori gutxi balitz legez hizkuntzaren bidez harreman sozialak gauzatu eta ohitura kultural eta sozialak transmititzen dira. Zentzumenak baliatuz euskararen hitz eta hotsekin jolastu, ikasi eta entretenidu ahal izango du bisitariak euskara ibiltarian. Ikusi. Durangon gaude Plateruenan euskara ibiltaria erakusketa interaktiboa ezagutzeko, sartu gaitezen. Euskara ibiltaria erakusketa interaktiboa ikusgai dago maiatzaren 15 arte. Euskaltzaindiak 80. hamarkadan hizkuntza atlasa lantzen hasi zirenetik gaur egun arteko lanaren zati bat da erakusketa hau. 50 bat mapek osatzen dute euskaliztunen ekarpenari esker. Erakusketa ibiltariaren abiapuntua Euskaltzaindiaren euskararen herri hizkeren atlasa da eta azken urteotan plazaratutako argitalpenak bezala euskararen aldakortasuna eta aberastasuna erakusketea du helburu. Sorreraz hitz egin digu Aritza Baroak. Erakusketa interaktibo honek eta erakusketa ibiltari honek izenak berak dioen bezala 2015an izan zuen bere lehen edizioa, Beasainen egin genuen, baina hau guztia sortzen da azken batean 80. hamarkadan Euskaltzaindia martxan jarri zuen euskararen herrizkeren atlasa ikerketa egitasmoa, bere ibilbidea egin duen enean, momentu bat heldu delako Euskaltzaindiak pentsatu duena, bazela garaia Euskaltzaindiari euskaliztun komunitate horrek 80. hamarkadan eman zion altzorra berriz gizarteari bueltatzeko eta hortik sortzen da. 2015an hasi zuen ibilbidea, egia da, baina 2019an Euskaltzaindiak 100 urte bete zituenean, hau da Euskaltzaindiaren mendeurrenean, salto kualitatibo bat eman zuen Euskaltzaindiak eta erakusketa hori eraberritu egin zen eta gaur hemen Durangon ikusten dugun erakusketa eraberritu interaktibo eta sentsoriala sortu zen, hortik dator. 5 ataletan banatu dute erakusketa, tokiak, materialak, argia eta soinua, natura eta bizitza. Atlaseko mapen hautaketa bat erakutsiko da horietan. Horrez gain, jokoak, animazioak eta entzungaiak izango dira herri hizkeren aberastasuna erakusteko. Euskararen atlas linguistikoak 1000 mapa baino gehiago argitaratuak ditu, Euskaltzaindiaren web orrian guztia kontsultagai daude, argitaratuta paperean ere baditu, 11 liburuki dagoeneko argitaratuta daudelako, eta hemen, mapa horien artean batzuk hautatu ditugu eta ona ekarri ditugu, eta esandako moduan, hemen mapetan aurkituko duguna da, azken batean euskarak bere eremu osoan, transmisio naturalez bizirik iraunduen eremu osoan, 145 herriko ordezkatzen dute kasu honetan mapa horietan eremu hori, nolako formak hartzen dituen, eta hori da azken baten atlas linguistikoak erakutsiko diguna eta hori da erakusketa honetan ikusiko duguna bai. Atlasean eta hiztegian jasotakoen arteko lotura bat egin dute besteak beste. Abaroak esan digunez, urte luze hauetan euskaliztunen erantzunen bitartez historiak, kondairak, siniskerak, ohiturak eta abar jaso dituzte. Publiko orokorrari zabalduriko erakusketa da eta doako bisita gidatuak antolatu dituzte euskaraz zein erdaraz.
Hemen balioan jartzen dena da gure hizkuntzak baduela ezaugarri bat eta da aberastasun ikaragarrizkoa duela, aldakortasuna duela, hori da mapetan aurkituko duguna eta bai, galdera bakoitzak ez dauka zerikusirik bestearekin, bakoitza mundu bat da, ezta? Eta badira mapa batzuk zeinetan mugak oso argi ikusten diren eta mapa oso ikusgarria den erantzunak oso ondo antolatuta daudelako, beste batzuetan erantzunak berak nahasita agertzen dira eta badira kasu batzuk ere erantzun bakarra jaso dena euskararen eremu osoan. Beraz, gomendagarria da etortzea, ikustea eta batez ere sarri askotan hona gatozen euskaliztunak identifikatuta sentitzea gure forma ere jasota agertzen delako mapa horietan. 155 herrik ordezkaturiko mapetan 19. eta 20. mendeko bizimodua, gizartea eta ohiturak ezagutuko ditu bisitariak. Euskalkiak gehiago ezagutzeko aukera paregabea da. Euskara batuak nolako eragina izan duen, hau da galderak egin eta galderak egin bisitariei eta jasotzen dugun erantzuna entzun eta gero, esaten diezu, begiratu zuen herrian zein erantzun jaso den eta sarri askotan harridura, baina beste kasu batzuetan esaten duen, arrazoi duzu, gure etxean edo gure herrian horrela esaten da, naiz eta guk orain beste forma bat erabiltzen dugun. Hizkuntza aberatsa da euskara, zalantzarik gabe, herritarrek euskaltzaindiari emandako ekarpenak hitz batek 1000 forma edo forma bakarra izan dezakela erakusten baitu. Euskaltzaindiak 80. hamarkada horretan lehenengo urratsa eman zuen, erabaki zuen euskarak bere atlas linguistikoa izan behar zuela, lantalde bat sortu zuen, euskararen eremu hori zehaztu egin behar zen, 155 herri horiek aukeratu ziren, 36 Bizkaian, 36 Gipuzkoan, 27 Nafarroan, bakarra zoritxarrez Araban Aramaio dena, tokiko euskara bertan mantentzen delako, 15 Lapurdin, 18 Nafarroa berean eta 12 Zuberoan, eta herri horietako lekuko euskara jaso behar genuen enean, lekukoak behar genituen. Herrian bertan jaio, bizi eta eskondutako gizon eta emakumeak. Kasu gehien zuenetan 75 urtetik gorako andra eta gizonak izaten ziren, eta 319 lekuko horiek dira gaur hemen ikusten dugun lagin honen, nolabait gurasoak edo aukera eman zigutenak hau guztia lantzeko. Erakusketa interaktiboa ikusgai izango da Durangon maiatzaren 15 arte, baina erakusketa herriz herri zabaltzen ari direla jakinarazi digu Abaroak. Aukera polita dela eta hemen informazio pilo bat badagoela guztiontzako. Albistegiaren amaierara iritsi gara, informazio gehiagorako sartu amaika.eusen edo kuskuxatu gure sare sozialak. Kaleko Urdangak taldearen bardulia abestiarekin bagoaz. Bihar arte. Aurkituko nauzula betiko moduan Zertamot familia bat Zebiden inguruan Karagako botilak Mozkorra eta mozkorra Guaze, guaze Deno batera Guaze, guaze Gehiago gera Guaze, guaze Betorrik gabe Guaze, guaze Yeah Fruta, teilapea, trastelekua, erradiadorea, frigigailua, toalla, tabikea.